Kabreoa ez nuen arrazorik. Ama, zurekin hobeto egiten dut burruketan, aitotxarekin baino. Aitatxok batzuetan min egiten zidan. Noiz etorriko da aitatxo nire bila ikastolara? Tira, ohera, bai, kontatutako agindatuko ipuña. Ez aita aztu, baina txotxolo, esan dizut kontrol batek izan duela kulpa. Ez gara berriro ere kontu horrekin hasiko. Nola aztuko zitzaidan bazure bila joatea. Nola aztuko zitzaidan nire munduku lagunek handiena nire panpoz biotzekoa, Urrengorako ez duzu hainbeste larritu behar. Koska batean eseri eta segituan duzu hainbeste larritu behar. E, Aiegatu gara, amona edo ni, egun batean bazegoen Anton Pirulero izeneko mutiko bat, eta atsegin esko irribarre bat hortzetatik begietara. Eskaintzen ondoren gelditu diren laino bakarrak usatzen, aurpegiko ile hori leunak. Urrezko betileak itsasu baretu baten aurrean, garia buruan malkurtuz. Zua hundia izaterakoan, panpoz, lan egingo duzu eta nik deskantzatu. Eta nik gauean egarria baldin badut zuk ekarriko didazu urpizka bat. Eta nik ez dut negarrik egingo nire bila etortzerakoan apur bat berandu etortzen bazara ere. Egun batean, bazegoen antson izeneko izar bat nire zeruan. Izar bakar bateko zeru beltza. Egun batean, eskuinarekin zure bizkarra lepotik ipurdiraino lastantzen dudan bitartean. Egun batean, bazegoen panpoz izan lore bat, San Jose Lorea, dudari gabe, kaskasuri, edo agian otearen lorean, amildegi baten ertzean eta lori hori zen nire sostengu bakarra.